Santa Familia. Basilen behin sorkunde eta Teodoro edo izeneko bi gizon tamakume. Teodoro edok txikitatik ingineria izatea amestu zuen, eta horretarako Euskal Herrira etorri zen. Bestalde sorkunde, Euskal Herrian jaiotako dietista zen. Urteak pasa, biak ezagutu, ezkondu, etxe bat erosi eta laba bat izaten dute. Noraren ametsa, aski izatea da. Baina, familian arazo asko daude. Eta arazoak konpontzeko, psikologo batera joaten dira. Baina ez dute ezer lortzen. Bitartean norak, Dani izeneko pertsona batekin hitz egiten hasten da. Eta bat batean, hegazkin bat hartzen du. Nora joango ote da?